elkarrizketaren tartean ere, gaur gurekin Maialen Iriarte dagoelako, Euskal Herria Bilduren lehendakari gaia bera, asteburu bertan ofizialki izendatu dutena, eta aktualitateari biratu nahi diogu Iriarte Andrearekin. Iriarte Andrea, egunon, ongi etorri Euskal Telebistara. Apirilak 5 horixe da data, Urkullu lehendakaria entzun dugu, bere arrazoiak ematen, eta tartean esan du, blokeo egoeran dagoela, legebiltzarra, blokeo egoeran dagoela politika orokorrean. Hori neurri batean zuretzat ere mezua bada. Zer dago zuzuk esateko? Nik esateko daukadana da, Inigo Urkulluren eta bere gobernuaren kudeaketa negargarriaren azken erakusgarria dela hauteskunde deialdi hau. Eta aurreko kudeaketa negargarria eta eskandalagarria Zaldibarko zabortegiarena izan dela. Eta bide batez, gogoratu oraindik ere desagertuta dauden 2 pertsona horiek. Eta hortik aurrean nahi baduzu xe esango dizut zergatik esaten dudan bai bata eta bai bestea. Bai, mesedez, zergatik blokeo egoera? Blokeo egoera egozten digu Urkullu lehendakariak aitzakiak behar dituelako. Eta bera delako nolabait akordioak egiteko gaitasunaren eza erakutsi duen persona. Akordiorik gabe bide bat egin nahi izan duena, adesioak lortu nahi izan dituena, eta orduan erruak bota nahi ditu. Eta beste kontu bat ere esan zuen, puripurian zegoela, hauteskunde giroa eta bar duela 15 egun, Erkoreka sailburuak esan zuen, ez zegoela Jaurlaritzaren mahai gainean halakorik. Duela astebete okorrezpanago gaur aste artea da eta Erkorekak berak esan zuen lehendakariak sailburuei, gai hau mahai gainera eraman ziela eta astearteroko prentsaurrekoan agertu zuen gai honi buruz hitz egiten ari zerala. Ez dut uste Erkoreka jaunak nahi gabe jarri zuenik mahai gainean gai hau kazetarien aurrean. Beraz, bolo-bolo jarri zutena, urte elektoral batean noski, beraiek izan dira. Eta gero aitzakiak 11, transferentziak zirela, ez zirela. Horkila zala apirilaren 5 urriaren ez dakitze egunera. Kudeak eta oso txar baten adierazgarria izan da nire ustez. Eta blokeoa, begira, hain iniziatiba gutxi bidaltzen dituen gobernu baten blokeoa bere buruari begiratu beharko lioke lehenik eta behin lehendakariak, baina gauza bat esango dizut, akordio asko erdietsi ditugu gobernu horrekin, eta hori ahaztu egiten zaio kooperatiba legean berdintasunaren inguruko nolabaiteko ekarpena eginez, lege hori onartu genuen estatus politikoaren inguruan akordio handi bat egin genuen Eusko Alderdi Jeltzalearekin, gero abandonatu baldin badu ere 0,3 urteko ikasleentzat 18.000 eurotik behera irabazten duten personentzat doakotasuna onartu. Euskara ikasteko urratsak eman ditugu, akordio asko izan dira. Eta, aitzakirik ez dagoenean, eta benetan 6 hilabetez aurreratzen dituzunean, hauteskundeak, nori botako errua. Eta 6 hilabete aurreratzen hori egiten dio mesede. Norbait egiten baldin badio mesede, 6 hilabete dira, ez da egiten? 6 hilabete dira, denaren ikuste dut tendelen tertuliakidek esan duten daren kontra neri bai iruditzen zait hori aurrerapen bat. Ekainera egin baldin bat lu udara tarte, baina nik uste dut esatea herritarren mesederako dela, bestela hor tartean egongo darela prekampaina luze batean. Gauza bat, hauteskunde urte guztiak bilakatzen dira prekampaina luze, orduan, horrela ez genituzke legealdiak beteko. 6 hilabeteko aurrerapena partidista izatea da, horrekin partidista izatea da? Argi daukadana da, Inigo Urkullu lehendakariak bere mesederako aldagaiak begiratu dituela, eta aldagai ezberdinak baloratu dituela, eta bere buruan bakarrik pentsatu duela ez herritarren mesedetan, hori argi eta garbi daukat. Hauteskunde panorama honen aurren ez, mundu guzti gero etorkizunera begira jartzen da nahi gabe ere, gertatuko den apirilaren 6tik aurrera, eta Ezker Abertzaleak, EH Bilduk eta Arnaldo Otegi berak ere, asteburuko elkarrizketa batean esaten zuen, aliantzen mapa hori aldatzela datorrela Euskal Herria Bildu, ezkerreko gehiengoak nahi ditula. Ze giro sumatzen duzuk horretarako? Ikusi egin beharko da, bakoitzak ze emaitza lortzen dituen, ezta? Gure burua aurkezten dugu herri honen lidergoa hartzeko, herri honen paralisia martxan jartzeko. Ez da gu jende askorekin biltzen gera, Euskal Herria Bildurekin zer ikusirik ez daukaten eragile askorekin, eta asko errepikatzen digute paralisiarena, ez da? Nik uste dut herri honek herri gizara bultzada bat behar duela, eta guk aurrera egiteko aurkezten dugu geure burua. Gero zer gertatuko den, ikusi egin beharko da bakoitzak ze indarko relazio daukan, gauza bat daukat argi. Bai arlo nazionalean, bai arlo sozialean, era aurrerakoian aurrera egin nahi balin bada Euskal Herria Bilduk nahi eta nahi ez tartean egon beharko duela. Eta Alderdi Sozialistak ere bai Euskal Herria Bildurekin agian?
Alderdi sozialistak agian ere bai, eta gainerantzekoak egin dezakegu karril bat. Ze giro ikusten duzu alderdi sozialista gertu egoteko, eaiota errengandik urrutiago egoteko? Alderdi sozialistak jakin behar luke, konturatu ezpalin bada, zer nolako akordioak egin ditugun Nafarroan, zer nolako akordioak edo zer nolako jarrera erakutsi dugun Madrilen, eta zer nolako urratsak eman diran adibidez, orain arte gertatu ez zen bezala, Irunen. Beraz, alderdi sozialistak gauza batzuk esaten dituenean ez bezala aitzakiarik erabili. Nafarroako zergatik da ona Nafarroan eta autonomia erkidegoan ezin da? Nafarroakoa da hobea Nafarroan gauza askorengatik batetik egiturazko aldaketa batzuk emateko bidea eman delako, adibidez, gastu sabaiaren inguruan eta 1.200 euroko soldata minimoa jasotzen dalako, 1.080 eurorako bide bat egiten dalako, aurreko legealdetik zetorren lurraldeetarako eta udaletarako plana indarrean jartzen dalako. Eta besteak beste gainera arerioa UPN delako, trifatxitoaren aurpegi lazgarrienetako bat Euskal Herrian oso argi erakutsi duten bezala bai Iruñako udalean eta beste hainbat tokitan. Orduan, nik uste arerio UPN da, eaiota ez da entxarra, UPN txarragoa eaiota baino. Bueno, nik uste dut gauzak argi esan behar direla, ez da? UPN-ek euskararekiko duen jarrera, edo euskaldunarekiko duen jarrera, edo Euskal Herriarekiko duen jarrera, esango nuke batzutan kulturalki genozida ere izan dela. Orduan hori gauzak argi utzi behar dira. Eusko Alderdi Jeltzalea gure arerio politikoa da, eta gure asmoa da Eusko Alderdi Jeltzaleari irabaztea, eta herri honen lidertza hartzea. Baina ez dugu konparatuko, nik ez dut konparatuko UPN-erekin argi eta garbi esaten. Ezkerreko seguridad ez ditzein nahi nuke, lehen mailan aipamen txiki bat egin dugu, Europara begira jarrita ez, baduelako korronte batzuk, Sinn Féin Irlandan ikusi besterik ez dago, edo SNP, Eskozian ere, Alderdi Nazionalista, indartuta, Eskerra Republikan ere indarzue Katalunian, KUPen, berpiste bat ere, atorrela dirudi, inkestei behiratuta behintzat, ezkerretik eta sobiranistak indarra hartzen ari dira. Testuinguru horretatik edango du, zure ustez, Euskal Herria Bilduk, eta zein litzateke emaitza hona hauteskundeetan hori testuinguru hau izanik? Emaitza hona da hauteskundeak irabaztea. Zuk badakizunik nire garaian atletismo egiten duela, ez da? Nik takoetan jartzen itzanean, iban irabaztera ateratzen itzan. Eta batutan irabazten nun, batutan errekorra egiten nun, beste batutan irabaziko ez nuela uste nuenean, zerbait gertatzen zen eta irabazten nun, eta batzutan galdu egiten nuen. Baina takotan jartzen itzanean, helburua irabaztea zen. Eta horixe da, herri honen lidergoa da, irabazi nahi duguna, uste dugulako gauzako betzeko margena dagoela, margena handia dagoela. Aipatu dituzun beste aldagarri horiei dagokionez, nik uste dute erakusten ari dela Europan, Sinn Féinen garaipenarekin alde batetik, edo Eskozian SNP-arekin, Eskerra Republikana, eta aipatu dituzun horiek guztiokin, Europako indar soberanistak badauzkagula erantzunak gure herriei emateko, badauzkagula erantzunak geure artean ere Europari emateko, eta badira Europari eman behar zaizkion hainbat erantzun, eta badauzkagula munduak dauzkan erronken aurrean erantzunak ere. Eta nik uste dut horrek ere laguntzen duela ikuskatzen beste gobernu mota batzuk posible direla, beste aukera batzuk posible direla, eta beste kudeak eta modu batzuk posible direla. Nik AJaren gobernu mota ahituta ikusten dut, ahituta. Honek ez du esan nahi gero zer gertatuko den, baina bai badela eredu ahitu bat, ateratzen nahi zaizkio irregularidade, korrupzio kasuak lehendakariak beti bere ingurutik kendu egiten ditu, ezta? Baina ez zaiaztuko lehendakariari Darpón sailburuak dimititu egin duela legealdi honetan Osakidetzako irregulartasunengatik. Eta lehenengo esan zuena izan zala, ez zela ezer gertatzen. Badaude gauzak egiteko beste moduak, Europan gertatzen ari da, eta Euskal Herrian ere gertatzen. Liderzetara etorri nahi nuke, izan ere, Sinn Féin eta SNPin, adibidez, bi emakume dira, lider, Marilu McDonald eta Nicola Sturgeon. Ez dakit haiei begira zauden, edo haien referentziak zuretzat zertan balio duen? Bueno, referentziak beti balio dute, ez da, pixka bat aldundu egiten zaituzte, baina ni Euskal Herrira begira nago batez ere, eta Euskal Herrian egin behar diren gauzen begira, eta ni Maialen hiri hartzen naiz, eta ez naiteke beste pertsona bat izan. Euskal Herriko lidertza hitz egin nahi nuke, izan ere, Arnaldo Otegi, edo bere lehendakari gaitzaren inguruan ere asko hitz egin delako, zuzara lehendakari gaia, baina horre buruz ere hitz egin dugulako guztiok. Zuk eskatzen zaitu nolabait ere alderdi barruko botere eta lidertzen oreka horrek? Enau bat ere kezkatzen. Izan ere, orain gure Euskal Herriaren batzutan ikuspegi txiki honetan Araba Bizkaia eta Gipuzkoari Euskal Autonomia Erkidegoari begiratu diogu, baina Euskal Herriari edo Euskal Herriari begiratzen baldin badiogu,
eskema hau da Nafarroan egindakoa. Bakartxo Ruiz izan zen gure lehendakari gaia, Arnaldo Otegi gure koordinatzaile nagusia, eta orain ni izango naiz lehendakari gaia. Eta ez nago bat ere arduratzen, nik batez ere talelanean sinesten dudalako. Nik ezin dut sinistu lehendakari unipertsonal bakar eta megalomano batean, pentsatzen dudana da lehendakari batek atzean lantalde bat daukala, zaintzen duen lantalde bat, maite duen lantalde bat, lanerako prest dagoena, berak baino gauza batzutan gehiago dakina, en fin, lantalde bat daukala. Eta lantalde horren barruan Euskal Herria Bildun dago Arnaldo Otegi. Gainera misio jakin batzuk dauzkana. Guk egunero lan egiten dugu Euskal Herri Errepublika independente baten alde. Eta horretan sareak egin behar dira, batzurekin eta beste batzurekin bildu behar da, eragile ezberdinekin egon behar da, estatu bat nola bilakatuko ginateken, hausnarketa bat egin behar da, ze behar dugun, nola egin behar dugun, ze urrats gehiago eman behar ditugun, eman ditugunez gain, ezta? Eta horretarako Arnaldo Otegi dago, eta ni nago, Araba Bizkaia eta Gipuzkoako goi kargu bati erantzuna emateko, eta hemengo herritarrei, beste alternatiba bat, beste aukera bat eskaintzeko. Eitzako Zabortegira ere begiratu nahi nuke, Zaldibarrera, irakurri dizut, edo entzun dizut, txapuza eta eskandalua izan dela esaten Jaurlaritzaren aldetik. Orain ja 5 egun pasa dira eta beste era batera ikusten da distantziatik agian, ez? Zer egin beharko litzateke? Zuk zer uste duzu egin behar izan lukeela Jaurlaritzak kasu honetan? Jaurlaritzak egin izan behar luke egin ez duna. Ze ekainetik bazekin irregularidadeak zeudela Zabortegi horretan. Ta nik hitz egingo dizut bakarrik ziurtatuta eta baieztatuta dauden gauzez. Rigore osoarekin. Ez dizut esango iruditzen zaidela edo batek komentatu zula. Ez. Gertatutako asteburu osoa Mikel Otero lankidea buru kontu honetan lanean aritu gera. Eta ekainetik zekien Jaurlaritzak enpresak ez zituela bermatzen Zabortegi horretarako behar ziren baldintzak. Eta eskatu zitzaion zuzentzeko. Eta ez zituen zuzendu. Eta egin ziren alegazioak. Eta ez ziren erantzun. Eta iritsi ginen abenduaren amaierara inolako erantzunik gabe. Eta inolako neurririk hartu gabe. Zure etxeko gasaren kaldera estropeatzen baldin bada, lehenengo klausuratu egingo dizute kaldera, zebestela agian gas isuri bat egongo da. Ez ziren neurriak hartu. Eta gero, Zabortegia eremu natural bat ez dana, baizik eta oso ondo zaindu eta oso ondo kontrolatu beharreko eremu bat da, zer dagoen bertan, zer lixi batzen duen bertako umarietara zer doan, zer joan behar duen estankatuta, ote dagoen baimena amiantorako edo ez, omen zegoen, zergatik ez zuten esan bazegoela, egon zitekela amiantoa. Zenbat kargatzen zen, zenbat tonela da botatzen ziren, ze hori ere sailkatuta dago, azkeneko urteetan, beste urteetan, baino bikoitza bota da. Kontrol falta da ordan. Kontrol falta, jakinda, gaizki zegoela jakinda, bere notarik altuenetik okerrenera pasa zela. Hori baldin badakizu, zuk neurriak hartu behar dituzu, Zabortegi hori izteko. Hori alde batetik. Beste alde batetik bi langile desagertuta daude eta herritarrak eta zerak familiartekoek eskatzen dute ez etetzeko lanak. Eta nik hori ulertzen dut. Ze kontu honi gizatasunetik ere begiratu behar zaio. Eta atzo Urkullu lehendakariak eta egun hauetan Urkullu lehendakariak zerbait erakutsi ez baldin badu da gizatasuna. Joan eta galdetu eta egon jende horrekin. Gizatasuna erakutsi. Eta ez da egia joaten ez denik lekuetara ze ondarrun, Kaminazpiko lurrak jauzi zirenean Beltrán de Herediarekin eta Angel Toñarekin bertan zegoen lehendakaria. Eta hurrengo egunetara, 3 egun beranduago gogoratuko duzu azpimarra egiten genuen izotz fabrikan leherketa egon zanean eta 3 langile hil zirenean Toña sailburua bertan zegon. Beraz, hori niri iruditzen zait dela, gobernu batek gizatasunez, bertan zer gertatzen den jakiteko, jendeari lasaitasuna emateko egin behar duena. Orain zutan dago Zabortegia. Zer ari da erretzen. Ez omen da ezer arriskutsua, baina orain egingo omen dituzte analisi berriak. Orduan, azkeneko 4 egunetan ze pasa da. Eta beste gauza badago, zer ari da erretzen, badakigu hondakin industriala, kamiantoa ere bai, baina hor lur jauzi bat izan da, lur jauzi ikaragarri bat, ezin da ondo zehaztu zer ari da erretzen. Guk proposatzen duguna da, ondo aztertzea, neurketak aldian egitea, jendeari alarmatu gabe informazioa ematea, ze hori da alarmarako instrumentoriko berena. Jendea ez da txotxoloa, jendeak esplikazioak behar ditu, jendea bezala tratatzea, eta familiartekoak halako larria eta angustia pasatzen ari direnak, maitasun pixka bat erakustea. Gure solaskide galdera bana egiteko aukera eman nahi genik, Argaitz Fulla ondo hasiko da galdezkide hartendera. Kaixo, egunon.
Galdetu nahiko nizuke ea zein izango diren zuretzako kanpainaren edo hurrengo legegintzaldiaren bi erronka nagusiak, ez? Hau da, zeintzuk egingo dituzuen proposamenetatik, zeintzu dira zuretzako bi nagusiak eta zerbaitik hautatuko dituzuen horiek? Ba, begira, bi hitz esatekotan agian esango nizuke etorkizuna eta zaintza. Eta zaintza esaten dudanean, esaten dut zaindu behar dugula planeta, zaindu behar dugula emakumeok bizi dugun violentzia eta eman behar ditugula feminismoan urratsak, zaindu behar dugula etorkizuna eta etorkizuna da hori guztia eta gure gaztedia. Gure gaztediak izan behar du aukera bizitza plan bat egin ahal izateko. Bizitza plan bat egin ahal izateko. Eta ez dauka. Soldata minimoa 1.200etan esaten dugu. Nik askotan nire inguruan begiratzen dut eta esaten dut gutako zein bizi da 1.200 eurorekin. Eta nola ukatzen dugu hori. Etxe bizitzen alokairurako tope bat jartzen saiatu gara Legebiltzarretik Euskal Herria Bildun. Zin da erraz alokatu Euskal Herrian etxe bizitza bat. Doakotasuna 18.000 eurotik beherako personentzat edo familientzat jarri dugu 0,3 maila horretan. Uste dut zabaldu daitekela. Gazteek bizitza proiektu bat egin izan behar dute, gero hitz egin badugu demografiaz, gero hitz egin behar dugu ditugun beste erronkei nola erantzun behar diegun, ezta? Eta erronka horien barruan sartzen da, bueno, nik uste dut Euskal Herriak beti izan duela industria oso indartsu bat, industria horrek oraintxe badauzka reto global garrantzitsu batzuk, eta gu egongo gera langileekin eta enpresari txiki eta ertainoiekin reto mundu mailan sortzen zaizkien reto horietan laguntzeko. Uste dut osasungintzan aurrera urrats handiak eman behar ditugula. Osakidetzaz oso harro egon gara beti guztiok, baina uste dut jauzia emateko momentua iritsi dela. Ezin degula beti atzera begira egon. Hezkuntzan sekulakoa eman behar dugu. Ikerkuntzan gaur nazioarteko emakume ikerlarien eguna da, ezta? Eta emakume ikerlariek unibertsitatean 900 euro kobratzen dituzte. Mundu mailako ikerketa gorenetan daude, genoma mailan, minbizia aztertzen Euskal Herriko Unibertsitatean, eta 900 euro ordaintzen dizkigu. Uste badagola izugarrizko gauza pila, kolpetik ez, baina urrats oso esanguratsuak eman genitzakeena. Mikel Aramendik hurrengo galdera. Egunon, Iriarte Andrea, nik ekarri etonea Irlandakoa eta gero hor izpide izan duzue. Nik hangoaz egiten dudan interpretazioa honea zuzenean txertatu nahi gabe badakitan gaita jotzen dutela eta gu, ez dakit, txistu kontuarekin eta gehiago hiltzen gara, ez? Baina, irudipena daukat, han eta hemen, badagoela nola betxeko bizikleta politiko bat, esan nahi dut. Iruditzen zait, datorren hauteskunde kanpaina honetan, politika sozialak izango direla nolabait bizikletaren aurreko gurpila. Agian ez dakit horrek funtzionatu dezaken atzeko gurpila gabe, bizikletan ez, desde luego. Eta atzeko gurpila da noski politika fiskala. Tanden horretan, badakit, eskumenak, handi batean, diputazioetan, eta daudela, eta zeran, baina politikak jaurlaritzatik egin daitezke eta egiten dira. Zer dio horretaz EH Bilduk? Bueno, zuk esan dezu gurpil bat izango dela politika sozialena, egia da, beste gurpil bat oso garrantzitsua politika fiskala da, diruan nunbaitetik atera behar delako, eta gero ezakit manilarra dan edo zer dan, eta da, geure politika hoiek egikaritu alizateko behar ditugun tresnak. Momentu honetan Espainiako estatuarekin supeditazio egoera batean bizi gara, eta behar dugu gutxienez arekin berdinetik berdinera aritzeko instrumenturen bat. Eta gaur egun esango nuke gainera Espainiako estatua zentzu horretan ez dela bakarrik galga bat Euskal Herriarentzat edo Araba Bizkaia eta Gipuzkoarentzat atzera eragiten digun zerbait dela. Eta sarri aipatzen dut, baina uste dut beken inguruko Espainiako Auzitegi Gorenaren epaia oso esanguratsua dela suposatzen duenagatik, atzera zenbat egin arazten digunagatik, eta beste alde batetik eskuduntzari berari, hezkuntzako eskuduntzari berari eragiten dion moduagatik. Baina politika fiskalera etorriz, ez da berria Euskal Herria Bildutik zentzu horretan esan izan duguna, are gehiago aurrekontu batzuetara, nik uste dut lehenengo urteko aurrekontuetara ere proposamen hori eraman genuela eta Jaurlaritzak esan zigula, ez da inundik eta inora ere hori ezin ziktekela aipatu. Gero Partido Popularrarekin onartu zuen gauza aldaketa bat, ez da, orduan, ikusten danez aldatu daiteke
segun eta ze gusto dauzkagun. Nik uste dut, ezin daitekela familien eta langileen bizkar bakarrik, edo batez ere familien eta langileen bizkar bakarrik jarri pixu guztia, eta beste alde batetik iruditzen zait badaukagula Europako batazbestekoetara inguratzeko margena handia. Badauzkagula 6-7 puntu inguratzeko. Honekin ez dut esan nahi gaurtik biharrera egin beharreko gauza bat danik, baina nik uste badaudela impuesto batzuk indartu beharko genituzkeenak, gehien dutenei gehiago eskatzeko, eta aldaketa batzuk egin beharko genituzkeela batazbesteko horretara iristeko. 10 minutua dagoeneko, Iñaki Galdosek azkenengo galdera, baina Iñaki laburra izateko eskatuko dizu. Eta erantzuna ere, bai, albaldin bat. Gauza zaila eskatu diazu, egunon, Iriarte Anderea. Egunon. Zera, izpide izan duzu ez, alderdi sozialistarekiko harreman berri hori, badiudi esi batzuk hautsi egin direla, hausten ari direla, eta hor dago Iruneko adibidea, Nafarroakoa, Madrilekoa. Arnaldo Otegik berriki bere elkarrizketa batean ere, gai hau izpide izan zuen, eta, giroan dago, agian etorkizunera begira, aliantza berriak gauza daitezkeela erkidegoan gutxienez, ez? Alderdi sozialista berak esan du momentu honetan hori ez dela posible, baina jakin nahi nuke, zer puntutara daño, zure ustez, ustezko eskenatoki berri horrek, etorkizuneko eskenatoki berri honek, baldintza dezakela urrengo aurre kanpaina eta zuen barne gogoetan zer garrantzi ematen dio zuen, berrez diot, ustezko etorkizuneko eskenatoki honi. Gure barne hausnarketan egin dugun hausnarketa izan da, guk akordioak egingo ditugula edukien arabera eta edukiei begiratuko diogula. Hau da, akordioagatik orain oso modan jarri da akordio hitza, ezta? Eta akordio hitza esatearekin danak oso pozik bezala. Baina nik uste eta akordioari paperari begiratu behar zaiola eta zer akordatzen dugun ikusi behar dugula, ezta? Orduan, alderdi batzurekin aurrera egin baldin badezak gure ustez aurrerakoiak diren politika sozialetan, aukera bat egon daiteke. Eta nazionalean, alor nazionalean aurrera egin bagenezake beste batzurekin, naiz eta gero eta zailagoa iruditzen zaidan hori ere gauza batzuk ikusita, aurrera egingo dugu horrekin ere, ezta? Gauza batzuk ikusita, batez ere Eusko Alderdi Jeltzalea nola aldendu den legebiltzarrean egin genduen oinarri eta printzipioen akordioen inguruan, ezta? Hortik aurrera, ikusi egin beharko da, batetik bakoitzak zein dar daukan, bakoitzak zer proposatzen duen, proposamen horietan, zer nolako bidea egiteko pres gauden, ezta? Nik uste dut azkeneko urtetan alderdi sozialista Eusko Alderdi Jeltzalearen makulu bat izan dela, gu izan gera alderdi bakarra aurrekontu aurretan alderdi sozialistaren gana joan izan garena, esatera hauxe izango da Eusko Alderdi Jeltzaleari gobernuari aurkeztuko diogun gure plana, gero txintik ere ez dut esan izan bukatu den arte zera hori, nik uste dut alderdi sozialista gehiago egin zezakela zentzu horretan, eta badago hor bide bat, baina bide hori beti egongo da edukietan oinarrituta, eta lehen esan dudana, batean edo bestean Euskal Herria Bildu ezinbestekoa izango da. Ez dakit edukietan Alderdi Popularrarekin tarterik izango ote duzuen adostasunerako, edozein kasutan PPren legebiltzarkideak atzo Laura Garrido kaldera utzi zion Iriarte Andereari. EH Bildu pres legoke hausnarketa kritiko egiteko etaren terrorismoaren aurrean, eta EH Bilduk etaren terrorismoaren gaitzazpena zergaitik ez duen adierazten argi eta garbi. Beste behin ere, gaitzazpen eske bat terrorismoaren inguruan. Nik Laura Garrido izango nioke zer egin duen Partido Popularrak azkeneko 4 urte hauetan bakearen inguruan eta elkarbizitzaren inguruan urratsak emateko. Urrats sendoak emateko. Zer egin duen lehen aldia astintzeaz aparte. Ez danean gai ere izan legebiltzarrean azaroaren 10ean talde parlamentari guztiek egiten dugun konzentrazioera joateko ere. Ez da hori ere. Nik uste dut Euskal Herria Bilduk urratsak eman dituela, egindako milaren aitorpena egin duela, rigore pixka batekin hitz egin behar dela Euskal Herria Bilduri buruz noiz, nola, norekin sortu zen eta ze erabaki hartu ziren horretarako, eta urrats handiak eman ditugula. Alde batetik besterako biktima guztiekin, publikoan eta pribatuan, presoekin, presoen egoerarekin, Arnagan egon ginen, ez da nola nahiko erabakia izan ura. Uste dut urrats asko eman ditugula, beste askoz ere gehiago eman behar ditugula, eta asko gustatuko litzaia dela kela Partido Popularra inguruan egotea urratsoiek gauzak gertatu daitezen laguntzeko.
Eta etxeko lana bukatzeko, bihar Inigo Iturrate gurean, EAJaren legebiltzarkidea, eta maikide ere bai, parlamentuan, harentzat galdera. Bai, Inigo Iturraterekin mailan, bozeramale batzordean, izan dut berarekin egoteko aukera, autogobernu ponentzian berarekin lan egiteko aukera, Madrilen procesaren juizioan elkarrekin egoteko aukera izan genuen, beraz, berarekin izan ditute ideiak elkar trukatzeko une bat, baino gehiago. Niretzako legealdi honetan, momentu hon asko egon dira, ainoenak izan ez direnak ere bai, niretzako bat garrantzitsua izan zen 2018ko uztailean Eusko Alderdi Jeltzalearekin oinarri eta printzipioen akordioa egin genuenean, guretzako akordio historikoa izan zen dura, baina bada beste bat, jendearen arpegian poza eta eskerra sentitu nuena, eta izan zen persona transgeneroen despatologizaziorako legea onartu genuenean, ezta? Hori niretzako poza handiko egun bat izan zen, jendea etorri zen, kamisetako paritu zizkiguten, globoak eman zizkiguten, eta hor ikusi nuen, herritarren mesederako, herritarren pozerako, herritarrak zoriontsuago egiteko urratsa eman genuela. Eta galetu nahi nioke Inigo Iturrateri legealdi honetan zein izan dan beretzako gehien poztu duen momentua. Balaxe galetuko dugu Iturrate jaunari hori bihar izango da. Maialen Iriarte EH Bilduren lehendakari gaia, martxoak 20an hasiko da kanpaina, izango dugu elkarren berri. Izango dugu. Ziurrenik, beraz, eskerrik asko. Mila esker zuei.